Guretzat Industria 4.0 suposatzen duena da gure industriaren eraldaketa digitala, eta honek eragina dauka 3 ardatz nagusitan. Batetik teknologiaren txertatzea produkzio fasea, baina baita ere hornitzaile eta bezeroekiko harremanean. Bigarrenik negozio ereduen aldaketa eta bereziki azpimarratuko nuke zerbitizazioa, eta hirugarrenik pertsonen gaitasuna eta funtzioen eraldaketa. Iraultza handi bat suposatzeo industri mailan, alde batetik enpresak baien etekinek hobetzeko eta errentagarritasuna hobetzeko teknologi oso aurrerakorra diela, eta ustez baita Industria 4.0a salto kualitatibo bat eman daikie bai enpresei eta bai industriako enpresa guztiei. Egiten ari garena Garapen Agentzia eta Gipuzkoako Foru Aldundiko lantaldean artean da batetik metodologia aurreratu bat landu gure enpresa industrialetara gerturatzeko eta ulertzeko ze aurre baldintzak dituzten Industria 4.0ko ibilbide personalizatu bat egiteko. Bestetik egin duguna izan da Gipuzkoan arrakastatsuak diren Industria 4.0ko kasuak aztertu, praktikan ikusteko ze ondorio dituen Industria 4.0ko prozesuak garatzea enpresatan, eta horrekin batera egiten duguna da soluzio aukera zabal bat eskaini enpresak modu malgu baten Industria 4.0ko trenera igotzeko. Hasteko, bai baten ingurun, bai Gipuzkoako agentzi guztik eta Gipuzkoako Foru Aldundik bildu egin ginen dana batean, Industria 4.0 hori begira komun bat mantentzeko eta Gipuzkoako enpresen Industria 4.0a bideratzeko. Bertan, Aldundik Industria 4.0ko formakuntza batzuk edo haien ideiak eman zizkiguen. Agentzi bakoitzak Industria 4.0ari begira zekintzak egiten dituen azaldu zituen. Eta honekin batera lanketa bat, talde lanketa bat mantendu zen. Industria 4.0ari begira norabide bat markatu zen, azken finean Gipuzko guztiko enpresek norabide hori jarraitzeko. Eta hurrengo fasea izango litzekeena zen, enpresetan sartzea, enpresen ikuspuntua ikustea eta haiekin batea diagnostiko bat lantzea. Lortu eguna da badaran arteko ikuspegi partekatu bat lortzea. Ikuspegi partekatu horrekin lortu eguna da norabide berdine markatzea edo behintzat alderdi ezberdinek lantzea eta honekin batea norabide bat markatzea. Eta gero ere danon artean bai Aldundikok eta bai agentzin ikuspuntue lantzea, eta gaur egun gure egoera nola dagoen lantzekin batea, bakoitza dakiolako nola dagoen egoera, nostaz lortu eguna da enpresen egoera onditzea, hobetzea eta hauek goraipatzea. Ikerketa ekintza prozesu honek ahalbideratzen duena da Gipuzkoako Foru Aldundiko baliabideak eta Garapen Agentzietako baliabideak uztartzea helburu jakin batekin. Eta helburua garbia da gure lurraldeko 20 eta 89 langile bitarteko enpresa industrial guztietara heltzea, zerbitzu espezializatuak eskainiz, gure enpresak Industria 4.0ko trenera igo daitezen.